Eguerdion denoi, hezkuntza sailak mahai sektoriala deituko du Gabonen aurretik biltzeko asmoz. Bi aldeak muturreko posizioetatik aldendu egin beharko direla adierazi du Olatz Alonso hezkuntza sailburuordeak gaur goizean. Sindikatuek berriz lorpen bikoitza egin zuten atzoko deialdiarekin. Lan gatazkan dauden sektore guztiek lanuztea elkarrekin egitea eta UGTek eta Komisiones Obrerasek ere gehiengo sindikal abertzalearekin bat egitea. 158ko jarraipena izan zuen deialdiak Jaurlaritzaren arabera eta 175tik gorakoa sindikatuen arabera, hezkuntza komunitatea indartuta atera da. Murrizketak behin eta berriro pairatzen ari dira eta murrizketa hori guztiak kalitatean eragina dute, ez da? Guztiak dira hori, lanbaldintzak dira, baina batez ere dira hezkuntza kalitatea exijitzen dugu. Arduragabekeria politiko izugarria da, esatea ez dagoela grebarako arrazoirik. Eta alternatiba gutxi izten dizkigute. Horrela jarraitu ezean, mobilizazio dinamika hontan salto kualitatibo eta kuantitatibo bat eman behar izango dugu ezinbestean. Dozenaka irakasle elkartu dira Iruñeko Sarasate pasealekuan, hezkuntzako zerrenda bakarraren gatazka gizarteari azaltzeko eta Nafarroako gobernuaren erabakiari babesa emateko. Hark hezkuntzako lan deialdi publikoan hizkuntza ofizial biak zerrenda berean sartzeko asmoa agertu baitu. Iruditzen zaigu injustientzia handia dela, zen denok dakigu, gaztelaniaz denok dakigula, eta orduan beste erkidego batzuetan gertatzen bezala, Katalunian, Balear Uhartetan eta Euskal Erkidegoan eta Galizian ere bai, hor azterketa bat egiten dute eta gero erakusten dute bere titulua eta joan aurkeztu daitezke bere burua batean edo bestean, baina azterketa bat da eta ez bi hemen bezala. Eta orduan orain arte gaina UPNek beti egin duena izan da pagatzea egun berean eta ordu berean bi azterketak. Orduan, horrek esan nahi du behar dutak egun dela aurkeztela gure burua batean edo bestean. Orduan, guretzat hori justizia handia da. Lotsagarria da, hori da, beste toki batzuetan segregazioa deitzen diote. Egoera ez normal batean, horrelako gauza gertatzen dira eta hori da daukaguna. Zonifikazioa, zerrenda bikoitzak, aurre eskoleak ezin ditugu euskaraz izan. Aukera berdinak izan beharrean lanpostu bat lortzeko, nolabait aukera hori kentzen zaigu eta derrigortua gaude bakarrik ereduan lan egitera, ez? Orduan, hori diskriminazio bat da. Kontseiluak hain zuzen ere zerrenda bakarraren aldeko manifestaziora deitu du larunbat honetarako eta irakasleen babesa jaso du. Bestalde, Nafarroako auzitegiak legez kanpokotzat jo du iaz Iruñeko haur-hezkuntza zikloko bi eskolatan euskarazko lerroa ezarri izana, baina epaiak udal eskaintza aldaraziko ez duela esan du Joseba Sironek. Izan ere, kontraesana eta udalaren autonomiaren aurkakoa dela adierazi du. Batez ere kontraesana ikusten delako. Hau da, batetik epaian bertan esan egiten da hau dela udalak eskaintzen duen zerbait, eskaini ahal du edo ez, hori guztiz reversible izango litzateke, baina berriz ez dio udalari onartzen udalak duen eskubidea bere eskaintza moldatzeko. Eta hori kontraesan galanta da, eta hori da bateko balorazio honetan zerbitzu juridikoek ikusi dutena. Bestalde, zuzenbide eta osasun alorretako hainbat langilek agerraldia egin dute gaur goizean euskal presoi ezartzen zaien salbuespenezko legedia gaitzetsi eta urtarrilaren 13ko manifestaziora dei egiteko. Besteak beste, osasunerako eskubidea eta osasungintzarako sarbidea bera presoen delituaren edo zigorraren arabera bereiztea salatu dute eta urruntze politikak Europako giza eskubideen auzitegiaren eta Espainiako legediaren beraren kontrako direla adierazi dute. Bizprentzia eta osasungintza arloko langileek agerraldi bateratua egin dute gaur. Sare herritarrak urtarrilaren 13an Bilbon deituriko manifestazioarekin bat egiten dutela adierazteko. Jakinarazi dutenez, bi lanbideek oinarrizko printzipioetan bat egiten dute. Eta giza eskubideen zuzenbidearen alde daudenek egungo espetxe politika krudela zelatu dute. Espetxe politika honen adibidetzat jo dute Ibon Iparragirre preso ondarrutarraren egoera larria. Izan ere, gaur bertan jakin dugu Madrilgo medikuen elkargoko kide batek azken asteetako Iparragirraren 3. osasun txostena osatu duela.
Epaiaren esanetan, txosten hau erabakigarria izango da eta jada fiskaltzaren eskuetan dago. Lanbide desberdinetan arituagatik bat egiten dugu oinarrizko printzipio batzuetan, gizarteak aurreratu egiten dituzten horietan. Bizitzaren eta pertsonen osotasun fisikoaren defentsan, gizartearen kudeaketan gizatasunak eta duintasunak duten zentzuan eta legekotasunaren erabileran bizitza on kolektiborako. Etak indarkeria uztea erabaki zuenetik 6 urte eta 10 gabetzetik 6 hilabete pasatu diren honetan, ezin dugu ez onartu, ez ulertu Espainiako eta Frantziako botere publikoek euskal presoen eskubideak nabarmenki urratzea, blokeatze jarrera etxigarri eta kezkagarriarekin. Indarkeria eta sufrimendu askoko hamarkaden ondoren, garai berri honek geroari begiratzeko beste modu bat behar du. Badugu berri gehiago presoen egoerari dagokionez. Pariseko auzitegian polizia baten heriotza dela eta epaitzen ari diren laukideek epaiaren aurreko deklarazioan beren atxekabea erakutsi diete hildakoaren senidei eta gertaera haiek eragindako kaltea aitortu dute. Epaileak datozen orduotan jakinaraziko du bere erabakia. Bestalde, datozen asteetan geratuko dira aske 1888 sumarioaren auziko azken 2 presoak. Kadizen dago Txema Matanzas eta Sorian Josean Etxeberria, sorterritik 1050 kilometrotara eta 270 urren ez urren. 1888 sumarioaren auziko enpresa katalean zigortu zuten Etxeberria eta 12 urteko zigorra ezarri zioten. Matanzas berriz, ekin atalean eta 10 urte eta 9 hilabeteko zigorra ezarri zioten. Bestalde, Berlingo auzitegi gorenak Frantziak eskatutako euroagindu bati jarraituz, Mikel Barriosen estradizioa baimentzea erabaki du. Protesta ekintzak iragarri dituzte Euskal Herriaren Lagunak plataformako kideek Berlinen bertan. Eta legatzaren arrantza kuota 12% murriztu du Europako Batasunak. Hasiera batean, kuotak 30% jaistea zen Europako Batasunaren asmoa, eta horrek eragiten zuen Euskal arrantzalen kezka. Azkenean ordea, jaitsiera iragarritakoa baino txikiagoa izango da, 12%koa, esan bezala. Hala ere, Gipuzkoako kofradien presidente Eugenio Helduaienek albiste txarra dela nabarmendu du, nahiz eta kuota hasieran iragarritakoa bezain beste jaitsi ez den. Txitxarroaren kuotak 21% igoko dituzte datorren urterako, eta antxoa eta zapoarenak berriz bere horretan geratuko dira. Azken urteotan jaitsierak egon badira ere, zientzialariek egindako gomendioen gainetik daude oraindik ere batasunaren arrantza kuotak. Kataluniako hauteskundetarako atzera kontua martxan da. 9 egun baino ez dira falta dakizuenez abenduaren 21 izango baitira, eta inkesten amaitzen bistan ere ziurtasun gutxi dago emaitzei buruz, salbuespenezko hauteskundeak izango baitira. Egoera hobeto ulertzen saiatze aldera, Ferran Rekejo analistarekin egonda, saioa baleztena. Astebete luze falta da abenduaren 21erako eta alderdi politikoak murgilduta daude Mariano Rajoy deitutako hauteskundeen kanpainan. Inkestek alderdi independentisten garaipena berresten duten arren, 158. artikuluaren aplikazioa babestu eta eskatu zuen Ciutadans alderdiak gorakada ikaragarria egingo duela ere aurreratzen dute. Analista politikoek hala ere, azpimarratzen dute Kataluniak bizi duen salbuespen testuinguru honetan, inkesten emaitzak ere zalantzan jarri beharko liratekela. Bozetarako 9 egun gelditzen diren honetan, Hamaika Telebista Ferran Rekejorekin izan da. Bera, zientzia politikoen katedraduna da, Pompeu Fabra Unibertsitateko irakaslea, eta prozesua gertutik bizi du urte hauetan guztietan. Hauteskunde hauek hala ere bereixiak izango dira berarentzat, izan ere Junts per Catalunya zerrendaren 80. da. Primer m'ho van oferir, vaig dir que no. Però després de pensar-ho 2 dies, tenint en compte tot el que està passant, que és una situació tremendament anormal, també em sentia incòmode, diguem-ne, no fer res, diguéssim, quedar-me a la càtedra així, totalment aïllat, podríem dir, del fragor electoral. I per tant vaig fer el pas, sobretot perquè és una llista transversal, formada per més d'un 70% d'independents, que és el meu cas, i amb una vocació molt de no acceptar que un govern legítim sigui il·legítimament, diguem-ne, anul·lat per un article 155 que clarament s'ha fet una interpretació anticonstitucional, amb la meva opinió.
Analista politiko gisa, aho bilorik gabe esan du Junts Pelsik zertan asmatu duen eta batez ere zertan ez duen asmatu. La millor decisió que ha pres el govern de la Generalitat, el govern Puigdemont, va ser precisament anar-se'n a Brussel·les. El fet d'internacionalitzar el procés polític també ha internacionalitzat les accions de la justícia espanyola. La retirada d'aquesta euroordre es dona en aquest context, o sigui, el que van tractar d'evitar és una reprimenda, diguéssim, una desautorització total, una deslegitimació total per part del poder judicial belga, que allà sí que té podríem dir, una actuació molt més independent dels poders executius i molt més independent dels contextos concrets en els quals es donen els fets. Que una proclamació de la independència, quan la fas en un estat que és hostil a la reivindicació, tu l'has de fer quan tens les garanties, com a mínim, diguem-ne que el 60%, de que podràs aguantar aquesta independència. Si no, s'assembla bastant a un cert brindis al sol. I segon lloc, una cosa que també he insistit, és que crec que en totes aquestes condicions, l'estat hostil, que tu ets la part, podríem dir, institucionalment dèbil, etc., per molta gent que tinguis al darrere, fixar plaços, fixar els famosos 18 mesos, jo això no ho vaig entendre mai. Eta kiroletan, denen ahotan dago gaur Chris Froome txirrindulariak positibo eman duela. Arnasbidea zabaltzeko erabilioi da salbutamola. Botika horren ezoiko neurriak aurkitu dituzte baina, Chris Froome egindako analisi batean. Espainiako buelta abian zela egin zioten kontrola, irailaren 7an, eta txirrindulariak positibo eman zuen. Bigarren lagin batekin ere emaitza bera dela adierazi dute txirrindularitzaren nazioarteko batasunekoek. Berehala heldu da Sky taldearen erantzuna ere. Hark gogorarazi du txikitatik duela asma kirolariak eta urtengo irailean okerrera egin zutela arnas hartzeko arazoek. Hoiek hala, eta itzuliko arduradunei jakinarazita botika dosia igotzea erabaki zutela taldeko mediku arduradunek. Txirrindularitzaren nazioarteko batasunak ez du zehaztu Froomen aurkako neurririk hartuko duen edo ez. Txirrindulari britainiarrak irabazi zuen aurtengo Espainiako buelta eta horrez gain 4 alditan irabazi du Frantziako turra ere eta hainbat etapa garaipen ditu itzuli handietan.